Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak martxoaren 9ko saiora. Atzo ez genuen programik izan, martxoaren 8an emakumezkoek greba egin genuelako hemen Saloan, baina bai programazioa izan genuela, atzo telebista piztu izan baldin bazenuten ikusiko zenuten, eta dena emakumezkoei zuzendutakoa edo protagonistak izan ziren gure programa guztietan. Atzo esan bezala egun historikoa izan zen, grebarekin mugimendu potentea izan zen, baita gero arratsaldeko manifestazioan oso jendetsua izan zen, eta gaur hausnarketarako egune izan behar da, baina hau eguneroko lana ere izan behar da, berdintasun hori lortu arte. Hau esan da, guazen gaurko saioarekin, gaur bi elkarrizketa izango ditugu, alde batetik Martin Zelaia etorriko da, datorren astelenean, parlamentuak batzorde saioa egingo du mugikortasunaren inguruan eta gonbidapena luzatu die, baina sustrai erakundetik ezetz esan dute. Eta Martinek horren arrazoiak azalduko dizkigu gero. Bigarren elkarrizketan Arantxa Ibarra izango dugu, beti bezala zinema kontuekin, aste honetan edo pasaden asteburuan, pasaden astean Oskarrak izan ziren, ere hor emakumeak oso protagonistak izan ziren eta gero komentatuko dugu. Ondoren Izaskun Artigasek Iruña zinema platoa horren harira bisita gidatuan egon zen aste honetan eta gero ikusiko dugu ze nolako pelikulak grabatu izan diren gure hiri honetan, Iruñean. Eta parlamentuko galderak ostegunero egiten ditugu, baina esan dugun moduan atzo ez genuen saiorik izan, beraz gaur emitituko ditugu. Pasaden astean bidali genituen galdera horiek eta AP15 autobidearen ordainketaren inguruan galdetu genien. Aste honetan emakumezkoei buruz galdetuko diegu eta atzoko egun horri buruz, baina datorren astean ikusiko dugu. Azkenean esan dugun moduan egunerokotasunean landu behar den zerbait da, beraz naiz eta aste honetan martxoaren 8a izan, datorren astean hausnarketa horrekin jarraituko dugu, borrokan jarraituko dugu eta pentsatzen dugu ongi egongo dela horren inguruko eztabaida berriro mahai gainean jartzea eta beraien erantzunak ikusiko ditugu. Beraz, lehendabiziko, egunero egiten dugun moduan, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1873 urtean gertatu zen Kanadan. Zaldizko polizia sortu zen eta gaur egun herrialde horretako Kanadako ikonorik edo simbolorik garrantzitsuenetako bat da. 1959 urtera egingo dugu salto orain Barbie panpina salmentan jarri zelako. Urteetan zehar garapen handia izan du panpin honek eta gaur egun munduko famatuenetako bat da. Izaskun Artigasen beste erreportai batekin jarraituko dugu. Iruñako kaleetatik egon zen emakume ezberdinei greba egingo zuten edo ez galdezka edo horren inguruan ze iritzia zuten eta hauxe da erantzun zutena. Bai, noski. Bueno, ni langabezian dago eta greba nire modura egingo dut, bai. Ez dakit greba hau da, pixka bat ikusarazteko emakumeak egiten dugun lan doaineko hori, ez? Eta hainbeste da, eta ez da ikusten eta ez dira konturatzen gizonak, ez? Orduan nik uste horretarako oso garrantzizkoa dela. Bai, azkenean urteak joaten dira pasatzen eta baldintza berdinetan jarraitzen dugu, ez? Orduan oraindik beharrezkoa da borrokatzea. Eskolan bertan, nire txikien eskolan bertan egingo da, eta gero badago neska talde bat ere mugitu dena gai hau lantzeko. Oso beharrezkoa dela uste dut, egun batean mundua gelditu behar dugu,
eta denon artean zer gertatzen ari diren pentsatu eta gauzak aldatzeko. Uste dut emakumeok eta gizonek eskubideek berdinak izan beharko dugula. Bai, eta oso pozik nator, senator piztinatik, eta han elkartzen gara adineko emakume asko beti, eta inoiz ez dugu hori buruz hitz egiten, pues badakizu. Arropa kendu, arropa jarri, eta gaur elkarrizketa izan da grebarena, eta guztiak prest ziren, eta ginen joateko grebara, eta batek esan du, pues beltzez gantxita, bai, zerbait morea. Eta hola, oso pres, eta ni ilusio izugarri daukat, ze pentsatzen dut orain dela urte asko, 20 piko urte genituenean, borrokatu genuen asko garai horietan. Gero izan zen olako denboraldi bat oso apala eta galtzeko txoriak, gauzak lortutakoa, eta orain berriz, pues hori, momentu oso espeziala. Bai, dugu terreno asko konkistatzeko, asko, baina nik uste dut guztion ahotsean dagola eztabaida eta hori oso garrantzitsua da ere. Bai, izango da, terremoto bat benetan, Bai, bihar parte hartuko dut, bai mobilizazioetan, bai greban, orain erosi berri ditu zapimore polit batzuk, eta hori, bai, pausoak ematen hasiak gara aspaldi nik uste, baina oraindik ere bide handia dugu, bide luzea dugu aurretik, beraz, hau, oraindik ibiltzeko geratzen zaigun bide hau aldarrikatzeko dela. Beno, egun bat soilik da, orduan ez dut uste hekatonbe bat gertatuko denik, baina bai ikusgarritasuna izango dugula emakumeok egiten dugun lanan, ez? Beno, ikuste ezagun ze gertatzen den honen ondoren eta erabakiko dugu, eta emakume guztiak han izatea espero dugu. Bai, bihar egun osoan denda itxita egonen da, bulegoa ere, eta karrikiriko plantilla osoa bagoaz Marifara eta grebaitera. Bueno, kontzientzia hartzeko nik uste dut baietz, ez? Egun batekin ez dugu deus lortuko dugu, egunen batean, bino hori, igual kontzientzia hartzeko eta ongi dago, bino urtean zehar pare bat egun gehiago itea ere, ez legoke gaizki. Bueno, poliki, bai, asko falta da, oraindik, bino bai, nik uste dut baietz. Hemen adibidez, elkarteuntan ez dugu arazo hori, baino sozietatean orokorrean bai, orduan, bai. Bueno, zapi hauek atera genituen iaz, txantreako jaietan ikusita, atera genituen San Ferminetarako, eta printzipio batean aurten aste honetan jarri ditugu hor eskaparetea polita egiteko, jendea kontzientziatzeko, eta, adierazteko guk ere bihar planto egingo dugula, eta, arrakastatxua izaten ari da, ez? Jendea ikusten ditu eta saltzen ari gara, eta, zergatik ez, bihar igual denok zapi honekin ateratzea, edo? Berez legearen aurrean baditugu eskubide berdina, baina gero praktikan askotan ez, ezta? Guk adibidez bihar egingo dugu greba, nik uste dut erakutsi behar dugula gizonak egotea bakarrik beraien lanpostuetan eta konturatzea zergatik dauden bakarrik. Eta hasieran emakumeak borrokatzen hasi ez balira, orain egongo liratekela horrela eta ea hori nahi duten edo nahi duten borrokatu emakumeok egoteko beraiekin hor. Bai, asmoak ditut, eta nik uste dut gutxienez 4 ordukoa, gero minimoetan igual egon beharko dugu, ez? Nire kasuan, lan berezia da, eta nik uste hor tantoan egon behar dela, 10 hemen udaletxean dugu ere gure agerraldia, eta, nik uste dut garrantzi handikoa dela batez ere emakume pila horiek daudenak etxean, kanpoan ez duten lanik egiten, inguruko laguntza baduten ateratzeko egun hortan eta beraiek ere libre egiteko. Bai, nik uste dut atzera begiratzen duzunean aurrera pasoak ikusten dituzu, ez? Baina aurrera begiratzen duzunean zenbat dago oraindikan egiteko. Hori da gure lana eta gure bultzada eta gure borroka, ez? Bihar martxoak 8 izanen da, emakumeak planto egin behar dugu. Eskubide berdina lortu arte, emakumeak lortu behar dugu. Bai, aske guk beti egunero lan asko egin behar dugu eta. Nik uste dut bakoitzak alduen einean zerbait egin behar duela bihar, batez ere emakumeok ez, eta hori.
guztion artean zerbait lortzeko mugitu behar gara eta gure indarrak batu. Aurrera pausoak eman dira, baina oraindik asko geratzen da eskubide berdinak izateko, eta beraz borroka egin behar dugu, eta egunero ikusten ditugu desberdintasun horiek, uste dut oso garbi geratzen direla gure egungo gizartean, eta hori. Egin dezagun aurrera gaurko egunkarietako azalekin, ea zer dioten, eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak eta azaleko argazkiak berri berberari egiten diote erreferentzia, atzoko greba eta manifestaldi feministari, hain zuzen ere, titularrak hurrengoa dio, berdintasunaren aldeko marea. Atzo arratsaldean Gaztelu plazan milaka pertsona elkartu ziren emakumezkoen eskubideen alde eta horixe bera da irudiak erakusten duena. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Antzeko irudi bat ageri da Diario de Noticiasen. Gaztelu plazako elkarretaratze erraldoia ikusi daiteke eta horren harira azpian lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Martxoaren 8 geldiezina. Gara egunkarian, azaleko argazkian emakumezko pila bat agertzen dira zenbait gizonezkoekin eskuekin simbolo feminista egiten. Lerroburu bakar bat dago eta hurrengoa dio. Altxamendu feministak Euskal Herriko kaleak hartzen ditu. Ea zer dioten komunikabide euskaldunek eta Berria egunkariarekin hasiko gara. Berria egunkarian azala guztia ere berri edo eduki berdinari egiten dio erreferentzia, atzoko egun feministari. Bi irudi dago, lehendabizikoan manifestaldia erakusten da eta hurrengo izenburua dauka. Emakumeek planto egin zuten eguna. Horren azpian bigarren irudian Berriako emakumeok greba egin dugu izenburua duen lerroburua eramaten du irudiak. Eta amaitzeko goazen Euskal Herria Irratiko webgunera. Goikaldean ere atzoko egunari erreferentzia egiten zaio, feminismoak hartu ditu Iruñeko kaleak izenburua duen eduki batekin, eta hor bideo bat zintzilikatu dute atzoko egunari buruzkoa. Horren azpian, Xabier Reiri azken agurra eginen diote gaur Hilerrian, alboan eskuinean Iruñea kalez kale karrika nagusia. Kale nagusia osorik zeharkatu baitzuten. Eta azkenik Blanca Fernandez Bigera ikertzaile feministak berdintasunaren berdina saria jaso du. Ea zenolako agenda dugun bai gaur eta baita asteburuan ere. Gaur eta igandera arte Nafarroako 78 tabernetan pintxoaren astea ospatuko da. Dastatzea edo pintxo bakoitza, pintxo bereziak izango direnak 2,50 euro balio dute. Gaur eta martxoaren 10 arte, Baluarte Jauregian, bihar itxiera gala ospatuko da, nazioarteko dokumentaleko jaialdia, Punto de Vista, ospatu egingo da. Gaur goizeko 10etan hasi da gaurko egitaragua, eta esan bezala bihar amaiera izango da. Gaur eta igandera arte, goizeko 12etatik gaueko 10etara arte gaur, baina asteburuetan 10etan hasiko da, vinilo eta zinemaren feria ospatuko da Itaroa merkataritza gunean, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 5etan, arratsaldeko 7etara arte, Amaia Romerok diskoak sinatu egingo ditu El Corte Ingleseko kanpoaldean. De volver a los infiernos, miedo a que me tengas miedo. Gaur arratsaldeko 6etan, Itaroa espazioan ipuin kontalaria, Begoña Lixon ipuinak kontatuko ditu eta tailerra izango da, libre. Gaur gaueko 9etan, Zentral Cafe antzokian 2 kontzertu, Los Punsetes eta Melenas. Biak ikusteko aukera izango da, 12 euro balio duen sarrera batekin. Eta azkenik bihar arratsaldeko 7:30 Burlatako kulturetxean Nosotras gu emakumeok izenburua daukan olerki errezitaldia eskainiko da. Sarrerak 6 euro balio du.
Zerua lainotuta egongo da, goizean erdi mailako lainoak eta goi lainoak ugarituko dira eta arratsaldean zerua oso lainotsu geratuko da. Zaparrada txikiak bota ditzakean hemenka egunaren bigarren partean. Hegoaldeko eta hego-mendebaldeko haize biziak gogorra ibiliko da, bolada oso gogorrekin. Temperatura gutxi edo nahiko igoko da. Larunbatean zerua lainotsu egongo da, prezipitazio txikia egingo du zenbait tokitan ertaina ugariago eta probabilitate handiagoarekin egunaren erdiko ordutan. Egunaren bigarren partean ekaitzak izan daitezke. Hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin goizaldean eta goizean goiz. Temperatura minimoak gutxi igoko dira eta maksimoetan aldaketarik ez. Igandean egun oso haizetxo izango da, baina euri gutxi egingo du eta gainera egunaren bukaeran espero da gehien bat. Hego-mendebaldeko haizea izango da, eguneko protagonista oso gogor ibiliko baita. Lainotza aldakorra izango da beste behin, goizean ostartea gailenduko dira eta arratsaldean zerua lainotuagoa gertuko da. Egunaren amaieran euritara jo dezake, gainerako ordutan berriz, tantaren bat edo bertze baztertzen ez badugu ere, euria ez da esanguratxo izango. Temperatura pixka bat jaitsiko da Kantauri isurialdean eta jaitsiera hori nabarmenagoa izango da hegoaldean. Goazen Iruña herriko albisteekin, ea zenolako berriak ditugun Zizurren. Otsailaren 22an egindako osoko bilkuran, Zizurreko udalak 2018ko jaien datak adostu zituen. Irailaren 12tik 16 arte izango dira. Atzo Zizurrek ere martxoaren 8ko ekintzetan hartu zuen parte. Udalak geldialdiak egin zituen, herriarentzako arreta mantendu izan zuten arren. Baita kultur etxeak eta udalaren kirol instalazioek ere. Haur eskolak eta gaztetxeak zerbitzu minimoak izan zituzten. Atarrabiarekin jarraituko dugu. Gazteriari zuzendutako udako kanpaldietan izena emateko epea irekita dagoeneko. Martxoaren 5ean irekitzen eta martxoaren 18 arte iraungo du. Arraun, piragua eta windsurf bezalako ekintzak egiteko aukere eskainiko da, besteak beste. Eta Ulibarri Ganboa urtegian egingo dira ekintza guzti horiek. Inskripzioa Atarrabiako gaztelekuan egin beharko da. Iruñearekin amaituko dugu. Udalak ostalaritza, merkataritza eta bizilagunen elkarteekin batera parte hartze prozesu bat hasi du Iruñeako ostatu turistikoen inguruko lege berriaren gainean aritzeko. Bestalde, udaberrian zitadelak izango dituen kontzertuen azpiegiturentzako kontratua lizitatu eginda. Baita Sanferminetan gaztelu enparantzak izango dituen emanaldietarako edo kontzertuetarako azpiegiturena ere. Bihar larunbatarekin familiendako arte lantegi bat eginen da Kondestable jauregian, Pablo Sarasate konpositore eta musikagile bilon jotzailearen gainean, 5 eta 10 urte bitarteko aurrei zuzendutakoa izango da. Udalak Sanferminetan ekintza kulturalak edo jaieko ekintza ezberdinak egin dituzten irabazi asmorik gabeko herri erakunde eta elkartei deia egin die. Interesa dutenek udalaren webgunean oinarri guztiak aurkitu edo kontsultatu ditzazkete. Udalak eta Nafarroako lan txertatzerako enpresen elkarteak kontratuen lege berriaren inguruko formakuntzazko 9 tailer antolatu dituzte. Trebatu deituriko programaren barne daude tailer hauek eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Atzo Iruñeak emakumezkoen eskubideen aldeko alde egin zuen goizeko 12etako agerraldian, Sarasate paselekua guztiz betez eta arratsaldeko 8etan Gaztelu plazan milaka pertsona elkartuz. Gogoratzeko egun ederra izan zen, baina hasieran esan dugun moduan ez gara horretan soilik geratu behar. Egunerokotasunean landu behar den zerbait bai da eta erabateko berdintasuna lortu arte ez gara gelditu behar.
Iruin herriko berriak alde batera utzita, bihar Iruritako herrian arratsaldeko 6:30 aintzin edo aurrera pasaka txapelketako 3 eta 4 postuak jokatuko dira. Baita finala ere. Hilzorian dagoen kirol modalitatea da eta ezinbestekoak dira horrelako ekitaldiak edo lehiaketak bizirik mantendu ahal izateko. Gaur ostirala da, baina esan dugun moduan atzo greba egin genuen eta orduan ez genuen ostegunero emititzen ditugun parlamentariei egiten diegun galderak. Orduan, pasaren astean, AP15 autobidearen ordainketaren inguruan galdetu genien eta hauxe da esan zigutena. Euskal Herria Bildun uste dugu jadanik Nafardian dartea askotan, hainbat alditan ordaindu egin duela errepide hau. Gogoratu behar dugu nola diru publikorekin egin zen, nola estatuak erdia ordaindu zuen eta Nafarroa beste erdia, eta nola azkenean estatuak egin zuena da privatizatu, saldu, hau da, etekinak atera, eta orain Nafarroan daukan erdi horrekin, guk uste dugu jadanik bidezarietan Nafardian dartea hainbatetan ordaindu duela, eta eskatzen duguna da, bat Madrilgo gobernua ordain dezala ateratako etekinak, eta bigarrenin Nafarroko gobernuari benetan apostu bat egin dezan autopista A15 delako hau doainik izateko hain zuzen ere Nafardian dartea hainbatetan ordaindu duelakoz. Eralderdiak bai autobidea ordaintzeari buruz, bai eta edozein azpiegitura ordaintzeari buruz duen iritzia, bestelako moduz izan ez daitekeen moduan, zuhurtzia eta zentzuduna izatea da ordaintzeko modua. Honek zer esan nahi digu, AP15 errepidearen finantzaketari eta ordainketari begira, ohar gaitezkela oso erraz gainera, ez dela finantzaketa zentzudun bat. Zergatik diot hau? Badiot, orain dela urte asko ordaindu baitzen bere kostu erreala, ez ezagun aztu Tutera eta Irurtzun artean dagoen errepide hau 2014ean bukatu behar lukeela bere kontzesioa, eta oraindik 2018ean hemen gabiltza 29 begira bertan badio kontratuak bukatuko dela. Errepide bat edo beste edozein azpiegitura bat bezala, diot ospitale bat edo eskola bat prezio bat dauka eta prezio hori ordaindu beharra dago. Hortikan gainera ordaindu beharrekoa ez da zentzuduna eta finantzak eta formulak ere begiratu beharko genituzke. Kasu honetan zein da finantzak eta formula? Bidesaria. Bidesariari Nafarrok ordaintzen dugu, orain azalduko dizudan moduan, Nafarro guztiok ordaintzen dugu politika komertzialaren baitan, deskuentoen baitan, Nafarroko aurrekontuek egiten bai diote aurre milioi guzti horiei. Lehenik eta behin guk uste dugu justiziazko kontu bat dela. Gogoratu behar dugu, adibidez, Lizarratik Iruñera doan pertsona batek ez duela ordaindu behar inugo bidezaririk eta Tafaiatik Iruñera doana bai. Baita ere, Altsazutik Iruñera doazen hiritar guztiok. Hortaz, hor Nafarroan ezberdintasun eta injustizia baten aurrean, kokatzen da, zeren segun non bizizaren bidezaria ordaindu behar duzu, ala ez, horregatik guztiarengatik beste nolabaiteko erreflexio sakon bat egin behar dugu, ez zuzen ere nola egin diren errepideak nola finantziatu direnaren inguruan, ez? Kontu Ganbarak egin zuen txosten bat, eta bertan esan zuen, Baje la Sombra delako hoiekin, 4 aldiz gehiago ordaindu egin beharko duela Nafarroko instituzioek, zuzenean egin izan balute aldenduta. Eta baita ere, argi dago, 40 urte baino gehiago, jadanik AP15 dagoela eta heldu dela ordua jendarteak bidezaririk ez ordaintzeko. Horregatik guztiarengatik uste dugu Nafarroan hiritar guztiok eskubide berdinak dauzkatela eta horregatik zonalde batean bizizarela, horregatik ez duzula gehiago ordaindu beharko inoiz. Oraingo egoera funtsean, ia bi ate edo ohiko erabiltzaileek duten txartelaren erabilerarekin ia diot doakoa dela esan dezakegu. Eta zehaztuko dut,
Astean, lau joan eta etorri bilbide baino gehiago egiten dituen pertsona batek, adibide zehatza izango litzateke Tutera eta Iruña artean, ez ezagun ahaztu ere Irurtzun eta Iruña artean ere egin daitekela eta bidesaria hor dugula zuaztien, baina bueno, kasurik garestiena Tutera eta Iruña artean denez, hori aipatuko dut. Badiodan moduan, astean lau alditan edo gehiagotan egiten baldin badu ibilbide hori, errealitateak eta datuak esaten digu politika komertzialak 187ko deskontua egiten diola. Hau da, hilabetean 10,78 euro inguruko prezioa ordaintzen duela. Ez hain ohikoa den ibiltari batek ere, ibilbide berdina egiten duenean, baina astean 3 egunetan, politika komertzialaren eraginez, 186ko deskontua du pertsona horrek. Honekin zer esan nahi dut, funtsean, oraintxe bertan Nafarroako gobernuak milioi asko erabiltzen ari dituela ia merke edo doan izateko erabiltzaileen egoera errepide honekin. Eta hau zergatik egiten dugu, zergatik nire alderdiaren aldetik babesten da horrelako politika existitzea, esan dudan moduan errepidea da ordainduta dagoelako eta berriro ordaintzea zaigulako zentzuduna iruditzen. Gu proposatzen duguna da, lehenik eta behin erregimenak egindako porrot ekonomiko guzti aurre egin behar digula, begiratu behar ditugula peaje la sombraren bitartez dauzkagun zor oie guztiak, hain zuzen ere askoz gehiago kostatzen dutelakoz infrastruktura guztiak zuzenean finanziatuak izango balirarekin aldenduta. Eta bigarrenik, Madrilgo gobernuari argi eta garbi eskatu, ateratako diru hori Nafardien dartearen mesedetara jartzeko, hain zuzen ere, heldu delako zordua, Nafarroak daukan partearekin eta estatuak eman beharreko diru horrekin guztiarekin, AP behingoz doainik egitea. Proposatu, ezin dezakegu orain egin daiteke egiten ari dena, baino gehiago egin. Oraintxe arte eskatu dira datuak, kontuen ganberari eskatu zaio balorazioa, aurreko gobernuek ere egin zuten palizko erreskate batek zenbat balioko lukeen. 2013an esaten zuten 258 milioi baino gehiago izango liratekela lukro zesante horren ordainketak. Kontuen ganberak badio 38 eta 258 arteko tarte horretan izango litzatekeela Audenasaren 150 erostearen prezioa. Uralderdiak argi dauka errepide baten mantentzea funtsezkoa dela eta horrek dirua balio duela. Baina orain gertatzen dena da gaudela enpresa baten baitan, Audenasa enpresaren baitan, bertan zati pribatu bat dagoela, 150 duena, eta beraz loturik gaudela. Loturik gaudela eta beste edozein formula eta zehatza esango dut, badela erreskatea edo beste 150ren erostea. Zeharka moduan implikatzen duena da gerizpeko bidesari bat sortzea Nafar guztiok aurrekontu bitartez autobide hori ordaindu beharko luketelako, beraz, ezin gara egon gerizpeko edo itzalpeko bidesaria kritikatzen egon eta aldi berean zeharka moduan edo gerizkoko bidesari bat proposatzen egon. Horregatik bozkatu izan dugu behin eta berriro legegintzaldi honetan birritan erreskatearen aurka. Eta proposamen moduan finantzaketa bideak berrikusteaz gain eta ohar gaitezen ogasun sailaren baitan egin direla ajusteak eta oraintxe bertan Nafarroako ogasunak 3,5 milioi gehiago irabazten ari dituela Audenasaren benefizioekin, bere garaiko kontratuek zituzten salbuespenak berrikusi egin direlako. Bitartean, 2029-eraino itxoin behar errepide hori Nafarroaren eskuetara itzultzeko, eta orduan Nafarroak nire ustez bai egin beharko lukeena izango litzateke bidesari hori ezabatzea eta errepidea doakoa izatea.
Bueno, azkenean, historiari begira ikusten aldugu nola AP15 Nafarroaren historia politikoaren eredutzat hartzen aldugula. Nola bere garaian, hasi zirenean hor hainbat arazo sortu ziren, konpainia bati eman zioten Ugarte, hain zuzen ere, gero epaiak esan zuten bidezkoa zela, nola kudeatu egin zen errepide hori guztia. Horregatik guztiaren gatik, bertan argi eta garbi gelditu da nola instituzioek ez dute, ez dira, beharreko lekuan egon, nola ez duten pentsatu hiritarren eskubidetan eta beraien mesedetan, eta nola beti horrelako infrastrukturak egiten direnean interes ekonomikoak nagusitzen diren eta interes publikoak alde batera uzten diren. Horregatik guztiaren gatik aldaketaren eredu bat hori izan beharko litzateke. Diru publiko guztia hiritarren mesedetara jartzea eta ez konstruktoreen mesedetara, argi eta garbi ikusten aldugu beste infrastrukturetan eta hor dago abiadura handikotenaren afera. Datorren ostegunean, martxoaren 8an egun berezia biziko dugu Nafarroan bai eta mundu mailan ere. Helburua argi dago eta badela munduari frogatzea emakumeek grebari ekiten badiote munduari geldiarazi egingo dela. Urteak daramatzagu feminismoaren azken zirrikituak ikusaraziz, urteak daramatzagu matxismo residual horren azken aztarnak ezabatuz, eta hala ere, tamalez, esan beharra dago, 2018 urtean beharrezkoak direla horrelako grebak, beharrezkoak direla horrelako aldarrikapenak. Nafarroko parlamentuak ere bat egin du greba horrekin eta bertako talde politikoek, gure abarne noski, datorren ostegunean geldialdia egingo dugu, eta mobilizazioetara joateko deia ere luzatzen dugu. Ekialdeko eta mendebaldeko herrialde garatuek frogatu izan dute azken hamarkadetan. Emakumearen lan balioa ez dela gizonezkoena bezalakoa eta horrek zintzo eta argi esan beharra dugu ez du inolako zentzurik. Ez du inolako zentzurik aldarrikatu beharra dugu eta politikagintzaren aldetik ere lanean jarraitu behar dugu. Eta zer diot lanean jarraitzarekin, hezkuntza ereduak aldatu behar ditugula, gizarte ereduak aldatu behar ditugula eta oso garrantzitsua lan baldintza ereduak, lan postuen profil ereduak ere emakumeentzako ireki egin behar ditugula. Zenbat eta zenbat lanpostu ikus ditzazkegu gaur egun naturalki edo tradizionalki agian hobeto esan da gizonezkoenak izan direnak eta ia emakumeek bertan parte hartu ez dutenak. Horrek gaur egungo ikuspuntuarekin zentzurik ez duenez, denok egon behar dugu batuta horren aurka egiteko eta aldarrikatzeko, horrek ezin duela horrela jarraitu behar. Izaskun Artigasen erreportaiarekin jarraituko dugu, eta lehen esan dugun moduan, aste honetan bisita gidatu batean egon zen, Iruña Zinema Platoa izenburua zuena, eta hemen Iruñean grabatu izan diren pelikulak aztertu izan zituena. Alde Zaharrean, Iruñean, grabatu diren hainbat pelikulen eszenatokia, edo kokapena ikustea. Eta goiz honetan, kale hauetatik ibiltzea, bai? Gero eta gehiago duela azken urtetan, bai Iruñan zein Nafarroan, pelikula gero eta gehiago hori grabatu dira. Azken produkzio horrela internazionala edo
bada Juego de Tronos, ezagutzen duzu ez da, serie hau, Estatu Batuetako serie hau, hori bardeetan grabatu dutela eta sekulako arrakasta izan du proposamenen orduan. Hasiko gara hemen, Udal plazatik igongo gara Gazteluen Parantzara, gero Mercaderes eta estafeta arteko kurba horretan erituko gara, pixkat ere beste pelikula batzuen inguruan azaltzeko, eta gero igoko gara katedraleran, eta katedraletik Zaldi Zurianen inguruan ibiliko gara. Ados, hori galdera aldudarik izan ez gero, arazorik gabe, problemarik gabe niri galdutu, eta aldudan neurrian erantzen du. Beno, abia puntua hori hemen udaletxe plazan, ezta ongi entzuten didazue, orokorrean, bai. Zer estela pentsatzen ari nintzen udaletxean barnean sartuko gara. Bai. Bai, behitu, hori, zegoen dugun lehen filmari buruz, bada Blue Lips, bai, 2014 urtean grabatutako pelikula. Norbaitek ikusi du, bai, pertsona bakarra, Blue Lips. Ez bain urdik esan nahi du ingelesez, bali, pertsona bakarra. Bada pelikula moral, bai, hainbat zuzendari grabatutako proiektua, konkretu 6 zuzendari izan ziren, Los Angeles hirian ikasi zutena, gaztetan, eta lagunak izan ziren, ikasten zuten bitartean, eta 10 urte geroago erabaki zuten berriz elkartzea, eta amankomunean jartzea ikasi zuten ikasketak egin ostean, ezta? Eta horregatik ateratzen proiektu guztiz berri hau, crowdfunding teknika edo prozedura erabiltzen, badakizute zer den crowdfunding? Zer? Diru-bilketa, hori da. Suskripzion popular edo olako diru-bilketa bat, gaur egun interneten bidez, egiten dena, orduan bada mezenas moduan jokatzea, edo nor dirua eman dezake, proiektua finantzatzeko, bai? Hori, 2014 urtean elkartu, eta generatu hori ziren, kokapen batzuk egitera, eta hemen grabatu da. Beste batzuen artean, Udal plaza, baita ere autobus geltokian, esena batzuk grabatutak daude, eta baita ere Santo Domingo aldapan, zerroa dela egin. Eta proiektu honen helburua bazen kultura ezberdina, hemen Iruñan nastea, eta haien hartu barremana aztertzea, bai? Eta zentzu horretan adibidez, bada hainbat hizkuntzatan grabatu zen pelikula, adibidez. Protagonistek egin dute gazteleraz, ezta? Estatuko gazteleran, baina baita ere Argentinako gazteleran eta Peruko dialektuan egin, bai? Azentuarekin. Beste pertsonen batzuek, adibidez, ingeleraz ere egiten dute, beste batzuk, italieraz, eta baita ere badaude pertsona batzuk portugesa egiten dutenak, ze Brasiletik etorretakoak dira, eta pixkat erreflexatzen du zuzendari bakoitzaren ere jatorria edo herrialdearen espiritua. Pantailan txiki-txikia da, baina gutxienez hori ikus dezakegu, zatitxo hauek ikus ditzakegu. Orduan, jarriko dizuet.
Perdiendo el Este, bai. Eta bada, Perdiendo el Norte, filmaren bigarren zatia edo bigarren partea, bai? Perdiendo el Norte egiten gertatzen zena bazen, fuga de cerebros dela eta, estatuko hainbat ikasketak bukatuta gero, jaten ziren Alemaniara bizitzera lana lanpostu baten bila, lan aurkitzera, eta kasu honetan lehengo parteko Perdiendo el Norte filmeko pertsonai batek badoa Asiara, Txinara. Bertan ezagutzen du txinatar bat, superataz maiten ditzen da, eta Espainiara datozte, eta Espainian rodatu zutenean kokapen bat ibina izan zen, eta zehazki Sanferminak. Eta zergatik Sanferminak, zuzendariak pixkat dokumentatzen ari zen bitartean, nola película egin montatua zuen, ikusi zuen txinatarrek badaukatela sekulako miresmena, zuzenen munduan eta orduan zuzenan okurritu zitzailean izan zen Iruñan filmatuko ditugu esena batzuk, bai? Hori da, Julián López bada protagonista edo aktore famatuena zagutu zuen batez ere serie askotan atera da, bai? Ekizkurroa eta motza dauka, eta hori 2008 urteko alban eta estrenatu txinako pixkat, bai? Hori da pixkat, hori Baitxe plazan komentatu nahi dizuena, orain joko gara azteko guten baratzeko, bale? Nahi? Orain hori, Gaztelu plazan, hemen etorri naiz, hori lasaiago egoteko baita ere, bestela trafikoarekin eta obrekin eta guztiok entzeratu zarete hor Gazteluaren edo Arresiaren dorre bat aurkitu dutela, Ariareko Navarreriaren auzoko edo grupo dorre defentsiboa. Beno, hemen aztertuko ditugu beste filme pare batzuk, alde batetik Romantza Final, ezagutzen duzue, noren inguruan edo noren bizitzaren hori da, Julián Gallarreri buruzko filma, kasu honetan 1986 urtean, grabatuta, duela ja 40 urte, eta kasu honetan behitu, hautatu zuten Jose Carreras, tenorea, Gallarreri bizitza emateko. Karo, Jose Carreras oso gaztea zen, eta egia esan da, bertan daukan orrazkera, ilea eta bigotea eta bizarra eta trajeak eta nahiko ongi lortutak daude. Baina, Jose Carreras denetazko izena badakizu zein den? Jose Carreras? Josep. Hau da, katalandarra da. Hau da, katalandara zentuarekin hitz egiten zuen eta hitz egiten du. Eta hau aipatzen dizuez oso divertigarria da, nik pelikula zut ikusi, baina YouTubeen hainbat fragmentu edo bilatu ditut, eta adibidez badago hitz egiten dialogo batean, eta esaten du, bera badela del Valle del Roncao, edo baita ere, beste momentu batean esaten du, es que tengo un ensayo general, eta gero ere oso divertigarria, badakizue, 15 urtekin deskubritu zutela, beste kontu batetan lan egiten ari zela eta esan zuten aizu sekulako ahots politea daukazu, ahots polita bilatu zazu kanta ikasketak eta musika ikasketak, eta hori izan zela eta 4 urte geroago, 19 urte zituela ja La Scala, Milaneko La Scala teatroan, operan debutatu zuen, eta hori baita ere
bada momentu bat, zeinetan esaten du La Scala, ere, azentu katalandar horrekin, ez? Pelikula hau grabatzeko, hori, bai Italiako senatokiak eta kokapenak gabe, bat ez ere La Scala teatriko kanpokaldean, Portxean eta barnekaldean, baino, Iruñera etorri ziren adibidez, hori Gaztelu plazan estena batzuk grabatzeko, baita ere Frantziako atean, bai? Eta beste estena bat gertatzen da katedraleko klaustro. Eta beno, bere bizitza errepasatzen da, eta noski amodioa ezin da falta, ez da, holako tenore baten bizitzan edo rekreazio honetan, eta bere maitalea, zebera ezin Veronika Forqué, bere maitalea, bai? Veronika Forqué, baina oso gaztea. Eta, beno, azkenean, azentu katalandarra izan zela eta Veronika Forquéren ahotsa izan zela eta, pelikula ez zen oso zela gelditu, hori da, eta baita ere musika eta kantak hor sartutako de fiskat, con calzador, eta ez da oso ondi gelditzen. Gainera, pentsazazue, hori, ez dakigun zehazki nolakoa zen Gaiarritzen iterakoan edo bere jarrera, ez? Baina, pelikula honetan presentatzen dute Latin lover edo bat bezala, hori konkistatzailea eta neska guztiak eta emakume guztiak bere honetan daudela eta ez dut uste ala izan dut bai? Eta gero beste gauza oso kurioso bat izan da, hori pixkat dokumentatzen eta operen berak antzaztu zituen opera kartelak ikusika, askotan presentatzen zuten, aurkezten zuten Giuliano, Gaiarre bezala, askotan Italian eta Europan kantatu zuenez, hori opera asko italieraz daude baita ere, eta produkzio asko, ekoizpen asko italiakoak ziren, duan Giuliano ordez, Giuliano, ez? Italiar bertxe bat. Baita ere, aipatu behar dut, hori bere pelikulonen zuzendaria Veronika Forquéren aita izan zela, bai? Jose Maria Forqué, hori da. Eta gero hemen ere, aipatu nahi nintzen pixkat, Bai, claro, gauzari duen jarita, hori, eta Gaiarreri buruz hitzaren dugu, eta Iruñeko Zaparrako beste musikari famatua, Sarasate hori da, Pablo Sarasate, bere izena benetan Pablo zen, ez, Martín Melitón, hori da. Martín Melitón. Eta dirudienez Martín Melitón ez zen elegantea edo artistikoa duan, pseudonimoa jarri zuen, eta Pablo jartzea erabaki zuen, bai? Kasu honetan, Joaquín Calderón zuzendariak zuzendutako pelikula edo filma, duela oso gutxi, 2016 urtean, eta izan zituen Goya sarietan, bai? Estatu Espainoleko sarietan, 14 nominazio, izendatu, bai? Asko direla. Bai, ditzen da Sarasate, el rey del violín. Dokumentala zen. Hori da, filme dokumentala. Bertan, parte hartu zuten Ara Malikian, ezagutzen duzuten, bibolin jode oso zebea, Ana Maria Valderrama, Tiago Ayá, Aseakoa, Manuel Lillén, Paco Montalvo, eta Aznare Anai Arreba, hemengoa direna, oraindik oso gaztea. Eta hori, tartekatzen ditu fikzioko esenak eta baita ere benetako testinak, bai? Direnak edo bere bizitzan oinarritutak daude, bale? Ben, hemendik txiko gara berriz hori zezenen ibilbidera, bai? Entzerrora, eta beste bi pelikula komentatuko ditugu. Galeraren bat, edo? Komentatuaren bat? Txiko gara
bada 1976 urteko filma. Hau da, Franco hil ondoren, hil ostean, hilabete batzuk pasata grabatu zen filma, bai? Zuzendaria Jorge Grau daukagu. Jorge Grau, hasiera batetan, berak sakontasuna zeukaten pelikulak grabatu nahi zituen, eta ekoiztu nahi zituen, baino hasieran ez duen arrakasta handirik izan, orduan egin zioten enkarguak edo beldurrezko pelikulak izan ziren. Orduan bere lehen bi filmak beldurrezko pelikula, baina karo, 70. hamarkadakoak, hau da, nahiko putreak edo, ez? Eta gainera pelikula espainolak izana, imaginatu ezazue ze efektu eta argumentu dozuta. Pelikula hau beraz, bada bere lehen maizulana, sakontasuna duen pelikula, batez ere kritika bat egin nahi zuelako Iruñean existitzen den mentalitate, edo pentsakera tradizionalaren inguruan eta mentalitate estu horren inguruan. Zergatik, berak ikusi zuelako Iruñea Opus Deiren menpe dagoela urte osoan zehar, baina urtean behin, aste betez, hau da, San Ferminen astea, Iruña guztiz kontrakoa bihurtzen da, bai? Esan dezakegu Sodoma Gomorra baten modukoa edo Babilonia baten modukoa, hori Opus Deiren irizpidearen arabera. Orduan, berak bilatu zuena izan zen kritika morala edo gizarte kritika egitea, bai? Kasua izan zen, protagonista bat hautatu zuela, ezta? Zein da bere izena, baldakizue? Maria Jose Cantudo, bai? Maria Jose Cantudo. Garai hartan, estatuko emakume ederrenetako bat, sex simbol absolutua, ezta? Sekulako gorputzarekin eta aurpegi oso politarekin, eta gainera eskatu zion osoko biluzi bat egitea, edo biluzi integral bat egitea. Eta gertzen da guztia, ikusten da guztia. Klaro, destapearen garaia daude, justu Franco hil ostean, orduan produkzio eta ideia berriak sortu ziren, baino azkenean pelikula ezagunagoa izan zen biluzi honengatik, kritika, gizarte kritika edo kritika moral hau baino. Eta hori pena da, baita ere aipatu behar da, garai hartan, sekulako arrakasta izan zuela, zinemetan 186 milioi peseta jaso zituen, sekulako diru kopuru handia, diru kopuru mordoa da, eta pixkat pentsatu dezazuen eta jakin dezazuen, El último couple izan zen pelikula hau baino lehenago, izan zuen pelikula arrakastatxu. Eta gero hau etorri zen. Eta gero beste datu interesgarri bat, bada Televisión Espainolak, TVE, San Ferminak eta Entzierroak grabatu zituen lehen aldia, pelikula hau egiteko izan zen, bere partizipazioarekin kontatzen zuen. Ordan, San Ferminak eta Entzierroako besan da zuzenean grabatzen diren lehen aldia, errekreazio baten gabe, hau da. Zergatik esaten dizuet errekreazio baten gabe, adibidez, The Sun Also Rises, hau da, fiesta Ernest Hemingwayen liburuan oinarritutako fiesta pelikulan, San Ferminak agertzen dira, eta 50. urteko hamarkadan oinarritutako pelikula da, edo egindako pelikula da, baino Mexikon errekreatuta dago, ez hemen zuzen. Orduan, hori lehenengo aldia, 76an hemen, eta pelikula honekin. Gero ja, Televisión Espainolak... Oso tragikoa izan zen gainera, entzierro grabatu zituzten entzierroak eta, justu. Zein, La Trastienda? Esa, entzierro. Mexikon grabatu. Bai, Hemingwayren... Bai, liburuan oinarritutako. Bai, hori beste bat. Ez da ezkonduta dago. Eta bada Maitalen triangelu amoroso bat edo, ze agertzen da hor argumentuan beste emakume bat, Maria Jose Cantudo, badela bere erizaina, ez?
eta hori desinhibizioa eta erakusten. Ben, ekarri izuet hori jarriko dugu pixkat orain isiltasuna dagoela aprobetxatuz, pixkat badago programa baten zatia eta agertzen dira zatitxo batzu. Ditzen da Navarra Ruta del Cine. Badira hainbat pelikulaen kokapenak, ez da, orduan agertzen dira datu artistikoak eta, gero, Nafarroako mapa, eta hor kokatuta dauden panela, eta gero kodigo QR eta bertan zuzentzen zaituzte zuzenean hori Nafarroako turismo departamentuko web horrira. Ikusi duzu filma? Bai, batzuk bai, hori batez ere jazarpen matxista eta eraso sexista, ez? Sexistaren inguruan, eta nola pertsona batek, edo kasu honetan emakume batek, eramaten du iraganean jasotako hori jazarpen matxista hori, ez? Bere bizitza. Gero, Timai pelikula ikusi duzue? Timai, THI eta gero Mai. Duela gutxi estrenatuta Carmen Matxirekin, Aitana Sánchez Gijón eta Adriana Ozores ere, hori da. Komedia, berez komedia bat izan zen, baino gero badauka ere sakontasuna eta adopzioaren kontua ere aipatzen dute, bai? Eta adibidez, kasu horretan Nafarroa erabaki zuten, esenatoki izatea, eta Iruñan barna San Miguel kaletik eta San Nikolas eliza ere agertzen da, eta baita ere momentu batetan katedraleko hori kanpaidorrera igotzen dira, eta hortik Iruñeko bista polita erakusten dute. Aipatuko dugu pixkat, Donetiako bidearen inguruan grabatutako pelikulak, hainbat izan dira, baina batez ere hori aipatuko dugu The Way pelikula, hori ikusi duzue, berazen emigrante, Galiziako emigrante baten semea, eta bere izena bazen Ramon, baina gero Martin Sheen izena hautatu zuen. Bere bi semeak badira Emilio Estevez eta Charlie Sheen. Charlie Sheen asko ezagunagoa, baitaren abizena hartu zuen, bai? Eta hori, bada 2010 urteko pelikula,
produkzio estatubatuarra hori hemen kokatu. Eta orduan agertzen da hori Baineta, Orreaga, gero agertzen da baita ere Iruñan barna hori Iruñera sartzen, Ziudadelaren beste kokapen batzuk. Eta hor, Caballo Blanco agertzen da. Caballo Blanco baita ere pintxoak eta hartzen. Eta geroago Iruña pasata Erreniegako altuan, hor Peregrinoaren Erromesen monumentuan, eta baita ere Garesen eta Egunatik, bai? Nola zen izenburua? Hori da, The Way, el camino, ingelesez, bai? Bidea, bai, The Way. Eta hori kontatzen du, historia tristea da, hasiera batetan, ze kontatzen du nola bapatean, Kalifornian bizi den oftalmolo bati, deitzen diote eta komunikatzen diote bere semea hil egin dela, ezta? Eta, sekulako soka, eta zer egingo dut orain, Europara jo, eta bere errautsak hartu, eta berriz estatu batuetara eraman. Baino, hona etorrita, Donibane Garazin, kontatzen diote bere semea Europan barna zebilela bidaiatzen, eta orain Doneiakoe bidea egin nahi zuela, ez? Karo, justu Doneiakoe bidearen ateetan, ez, gelditu zen hor, Donibane Garazin, Pirineoak zeharkatu gabe, eta orduan erabakitzen duena bada bidea egitea, ez, 800 kilometroiek betetzea, bere semearekin, baina, karo, bere semea kasatxo batetan hor errautsan bihurtuta, bai? Eta hori, pelikula ere polita, emozionantea, ez da unkigarria, bai, hori da. Beno, Doneiakoe bidea dela eta baita ere, aipatu ezakegu produkzio brasildar bat, ditzen dela Onde está Felicidade, bai? Hori ezakit zagozkatzen, baina non dago zoriontasuna, edo, ez, non aurkitu dezakegu. Eta hori 2011 urteko produkzioa, oso duela oso gutxikoa. Eta kasu honetan, bada askotan literaturan eta filmetan erreflexatu den kontua, hau da, zoriontasuna non aurki dezakegu, ezta? Bidearen bukaera edo bidea eginez izango gara zoriontsu, hori proposatzen dut hain zuzen ere. Eta besterik gabe hori protagonista ditzen da Teodora, bada 45 urteko emakume, eta batean lanik gabe ditzen da, eta senarrik gabe. Ze senarra interneten bidez adarrak edo jartzen dizkio, bai? Eta orduan esaten du, ni hemendik Brasildik aterako naiz, eta hori zerbait egin behar du nire bizitzarekin, ona dator, eta hemendik ibiltzen da, bai? Ahertzen da didez hori Ziudadela, baita ere Orreaga, Erreniega, eta hori da pixka. Eta Paulo Coelho, autorearen novelan oinarritutako pelikula da, jarriko dizue trailerra, badago hitz dute bai Portugaldarrez zein gazteletez. Baina nik uste dut gutxi gora bera ulertzen dela. Hori aktoresa espainiarra da, egitu zaitzen dizuten. Hori Orreaga da, hartu da kartela. Horregatik ona, ez da, Zubiri artean dauden basoak, Ziudadela. Ikusi duzue? Atzera jo dut, Bai, bardak ere agertzen da, baina beste pelikula batetan. Pero, ez da Erromesaren monumentua, hori ez da direna, ez da... Marta Larralde ditzen da aktoresa hori. Ez da non bait ikusi duzuten.
hori Nafarroa zen. Zoriontasunaren atzean. Aldez aurretik, idatzi zuten, eta baita ere Donejakue bidearen inguruan, eta bada Alemaniako humorista oso ospetsu bat, hona etorri zen, bidea egitera, eta bere esperientziak kontatzen ditu hori gira baten moduan, baina beti humore klabe hori aplikatuz, ezta? Alde batetik ongi dago, baina beste aldetik bisita honetarako ikertzen, deskubritu nuen liburu horretan, aipatzen duela nola sartu altzaren Iruña kafera, kafe Iruñara, eta bertan kafe bat hartu, pintxo bat hartu, eta gero sinpa bat egin. Eta gero hori liburuan erreflexatu zuen, eta hori ez da bidezkoa, ez dago. Bueno, hori, atera zuten pelikula, eta adibidez, kokapen batzuk badira Zezen plazaren kanpokaldea, baita ere agertzen da Dianako enparantza nagusia etxeko arkuak, arkupeak, eta baita ere, eta bere pixkat gaizki egina, bardeak. Badira momentu batzuk, zeinetan bardeak zeharkatzen agertzen da, gainera bardea beltza, ez Kastilekierra eta Raienta pixkerra, baizik eta hori da, zonalde hori, eta bidea ez da bertatik pasatzen. Hori da, berez badago Donejakue bide bat herriberakoa Ebro ibaiaren ibilbidea egiten duena, ez bakarrik bide frantsesa edo Aragoitik sartzen dena Zangotzatik eta, baina Ebrokoa ez da bardeetatik pasatzen, ez da bardeetan sartzen, orduan hor pixkat Kolumbia da. Beno, baita ere, aipatu dezakegu, hori, hemendik ikusten dugu San Cristobal Ezkaba mendia, ez da, eta pasaden urtean, 2017 urtean, Memorias del Calabazo izeneko filma grabatu zuten. Eta berez, pelikula Uruguaikoa da, baino hona etorri ziren hori Gartzelako kokapenak edo grabatzen. Pelikula kontatzen du pixkat Jose Musika hori Uruguaiko lehendakari honen biografia, eta nola 12 urtez, berari eta beste bi politikariei sartu zituzten hori Gartzelan, guztiz aislatutak, ez da, jendearekin kontakturik izan gabe, eta pixkat giro hori emateko, hona etorri ziren. Armadak hori baimena eman ziren, eta sartu ziren pelikula grabatzen. Eta ja bukatzeko, hori Erret Jauregitik gertu gaude, eta aipatu beharra hori Robin Marian produkzioa, ez da, sekulako Nafarroan nik uste dut grabatu den pelikula garrantzitsuenetako bat, eta oso ez ezaguna gaur egun. Oso garrantzitsua, alde batetik bere aktorea Audrey Hepburn eta Sean Connery izan zirelako. Eta oso pelikula bitxia, fijatu zaitezte, ze Hollywoodek beti jartzen ditu aurpegi gazteak, adibide bezala. Eta kasu honetan, bai Sean Connery zein Audrey Hepburn, ez zaharrak, noski, baino nahiko helduak agertzen dira, bai? 40 urteak ja pasata. Orduan, hori, erabaki zuten basoko eszenak eta bataia eszenak Urbasan grabatzea, hor justo Urbasan edateren goiko partean, eta hori agertzen da hori Robin Hood, John Txikia edo Little John, Nottinghameko xerifarekin hor liskarrean, eta gero batez ere Artasora joan ziren, grabatzera. Orduan pixkat Artasoako harresiak, dorre defentsiboak probestu zituzten, eta baita ere dekoratua montatu zuten pixkat gehiago betetzeko. Eta gero, Ricardo Leoi bihotza erregea hiltzen denean, justu momentu hori, Nafarroako Erret Jauregian grabatu zuten, Palacio de la Capitania zenean, ez? Gaur egun zerikusirik ez daukan eraikin horrekin.
bai? Eta hori baitera aipatzea Victoria Abril agertzen dela, oso gazte, Isabel Erregina bezala, eta gero garai hartan 12. mendean Ricardo Leoidiotza ezkondu zela Nafarroako erregin edo printzesa batekin, hori Berenguela de Navarra printzesarekin. Beno, bukatuko dugu, amaituko dugu hemen, galderaren bat, edo? Omaiketako Iruñan, sin pagar. ¿Barkatu? Omaiketako Iruñan hartu dezakezu. Sin pagar, edo taldi zuria. Ez, hori gauza horiek ez dira egin behar. Administrari kontablea behar da Iruñan, 15 ordu astean goizez hilabetean 660 euro gordinak. Kurrikuluna bidali info@abildua zanmariasesores.com elbidera. Matematika, fisika, kimika irakaslea behar da Sarrigurenen astean 18 ordu terdi astelenetik ostegunera. Interesatua bidali kurrikulunak info@abildua akademialemon.es elbidera. Bezeroen arreta lanetarako 2 langile behar dira Leroy Merlinen astelenetik ostiralera astean 30 ordu, urteko soldata 14.700 euro. Interesatua bidali kurrikulunak sara.olasagarre@leroymerlin.es elbidera. Osasun larrialdi zerbitzu lanetarako 2 langile behar dira lanaldi erdian asteburuetan Iruñan. Kurrikuluna bidali info@abildua dianavarra.es elbidera. Altzari muntaketarako langile autonomoa behar da arren. Kurrikuluna bidali info@abildua endiconsulting.com elbidera. Erronkariko udalak idazkari kontu hartzailea kontratatuko du. Lanaren oinarriak Erronkariko udalean edo Agoitzeko enplegu bulegoan. Eskaerak aurkeztu behar dira martxoaren 6 baino lehen. 0-3 urte arteko aurrekin lan egiteko hezitzailea behar da uharten lanaldi osorako goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuen nos uarte@gmail.com elbidera. 0-3 urte arteko aurren zentroan garbiketa lanetarako persona behar da. Lanaldi erdian goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuen nos uarte@gmail.com elbidera. Eraikuntza enpresa batek administraria behar du Iruñan lanaldi osorako kurrikuluna bidali reformasiru.sl@gmail.com elbidera. Sukalde laguntzailea behar da Barainainen ostegunetik igandera bitarte. Kurrikuluna bidali sukaldaria baranain@gmail.com elbidera. Langile kudeaketarako administraria behar da lanaldi osorako ordutegia goizeko 8 ordubitara eta arratsaldez 3 5 eta 4 urtenetara. Kurrikuluna bidali recursosumanos@uagn.es elbidera. Adin txikiko umeekin lan egiteko psikologo klinikoa behar da Iruñan, lanaldi osorako ordutegia goizeko 7:30 3 Kurrikuluna bidali selekzion personal 40zazpi@gmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.